ariketak musikarekin bat egiteko. Lehen aizpetariko bat ikusi dugu, orain bestea, Dina Berina Errusiarra, 20 urte ditu eta emaitza bikainak lortu ditu eskatilan. 2017ko munduko txapelketan, 5 domina, 3 urrezkoak eta 2 zilarrezkoak. Aurten Sofian, 5 urre lortu ditu. Hala da. Bai, oso gimnasta trebea, harina, eta Irina Binerrek badauka Errusia mailan antolatutako sistema bat, gimnastarik trebeenak zailkatzeko eta Novogorsk kirol herri horretara bideratzeko,